Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean noiz baigina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude, gizonak badu ingurula. Herriko emakume txokue irailen emezazien inauguratu genuen, baina irikitzeko asmoa aspalditik emakumeen mahaien helburutako bat zen. Orduan, ez dakitena da emakumeen mahaie eta pixka nola antolote daun dakizuen. Azpitilen, guen dela 4 urte sortu zen Parekidetasun arloa, udaletxe batean. Orduan, pixkat horren helburue zen udaletxeen egiten ziren plangintza guztietan da, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna nolabait lortzeko bide hortan edo neurriak hartzeko asmoa zeuken helburua. Orduan, hori da, guen dela 4 urte sortu zen, eta arrezkio pauso desberdinak eman die, gai desberdinak landu die Parekidetasun arlotiken. Eta, adibide bat da, ezkidetu zerbitzu, hori ikastetxetan lanien nahi da. Dago zerbitzu konkretua, bai solidari eta bai ezkidetzako gai lantzen duzuna ikastetxekin. Gero, ari da adibidez indarkerien aurkako protokolo bat martxan, udaletxean. Eta, pauso desberdinak ematen emakundien einean, ikusten zen beharra nolabait emakumiek bilduko lituzken puntu edo gune bat irikitzeko beharra. Orduan, emakumeen mahaie dago emakume desberdinen zuzauta, orduan beraiek proposamenak egiten ditu udaletxean begira, eta mahai hortan erabaki zen irikitzea. Orduan, leku desberdinak ikusi ondoren, azkenean aukera usan, emakumeen txokoak kokatzeko, eta irailen zonetan bezala, ziren inaugura hori. Orduan, pixkat helburuek, emakume txokoen helburuek die emakumeentzako espazio iriki bat egoki herrien, eta baita ere, berdintasunen alde lanin nahi dien edozein pertsona, herritar edo eragile. Zikinak behingo zerreta, bideon bat aukeratzen. Martxan daude, bai jabetu eskolak, bai bezalako izaldi eta ekintza gai asko eta izaera desberdinetako gai lantzeko, eta dago baita ere amendiken hilabete gutxitara zerbitzu bat adibidez homologatzeko ikasketa homologatzeko zerbitzu bat martxan jarriko da. Kanpoen ikasketak egindako pertsonak beraien titulazioak homologatzeko, eta horako gauza esen. Momentuz adibidez, itzaldien gaiek izin die, hemen igual kartelatan ikusten dituzuen. Lehenengoa izin zen emakumeak bertsolaritza. Hor pixkat etorri ziren bi bertsolai, Uxu Aldak eta Ainhoa Bertzaldegi, eta behaiek, behaien bertsolari bizitza hortan, nola bizitzen duen, behaien emakume bizitza hori pixkat horren inguruko itzaldi bat. Zinema zitea honetan, bi egun dezuzenetan, nazioarteko kultura desberdinak Potozian, gero postaldun inguruko itzaldi bat, azken finean postaldu espesuik eta zerebra erakasteko itzaldi bat, eta homologazioen argumentu ikasketan zankoan egin dako ikasketan homologazioko itzaldi bat egin hori argumentu. Eta gero literaturre saio bat antolatu da, eta guain egia matriarkaduen inguruko da, eta horra bera, gai desberdinak lantzeko